bazen gorputzen gogua zerbait ere itxukoa eta... Nola izan zen? Nik ez nuke erranen ala bat-batien alako zimista batek jo eta euskaldun bihurtu ginela. Noski hor, juntatzen zera, gozia eta ogia. Kezka horiek zuten jendekin juntatzen zinen. Gauza hauek kontatzen dituztenean, ez da kontatzeko, begitu ze azainak egin genitun. Ez, gauza horiek haunistan sortzen dire erdi inkonstiente. Dena zen agitz beltza eta agitz iluna, ez? Orduan denak unuen deseio bat, argi pixko bat bilatzeko. Zerotik asmatu behar genuen zerbait. Edo akautzen zen, edo bizten zen, eta biztu zen, hori zen. Nere buruari erranio baino, ze arraroa zu gorrintxeko hau euskararik gabe. Hori ez da posible. Ez genituen gauzak oso garbi. Geneukena zen gogoa, gauzak egituko gogoa. Antolatzen hasi ginen ja, 70etan badire zerbait hor pixlo bat mamitzen zegin ziteten hemen. Eta orduan ziren baita ere kontestuan jartzeko 78 maiatza zagon hor, Vietnamgo gerra zagon hor. Eta orduan horren inguruan ateri ziren hemen Estor Kamairu, Txaberlete eta hori denak. Gaur ziren Oteiz Abastarretxea eta hori denen movimiento kulturala. Bueno, horren inguruan, zen piztua joan ginen olatuakin. Olatuakin euskaran aldetik. Ikastolak, gau estolak hasi ziren orduan, eta orduan hasi bargu nuela zerbait. Eta, bueno, joan ginen Txirritxarra, eta horreko batean, Barojan mendurren izan nintzen. Eta horren ingurua, zerbait egin behar zela, antolatu behar zela. Bi zutabe izan zituen, bata Pio Barojaren oroimena, pensa bainikan frankismo gordinean ginela, ez da? Eta bizi ginen giro politiko hartan Pio Baroja figura deserosoa zen, eta aldi berean nolabait berritzailea edo bertze balore batzuek edo irudikatzen zituena. Eta bigarrena zen hori egin behar genuela euskara eta euskal kultura agertuz, bulkatuz, plazaratuz edo, ez? Zeregin guztiak egin genituen jadenak euskaraz egin ziren, salbuespen batzuekin, euskaraz eta euskararen mesedetan edo gorazarre edo olako zerbait, ez da errebindikazio ere bai. Guretzako abia puntua izan zen euskal jakintzaren, horrela jarri genuen, zen kultura iduritzen zitzaigun erderakada zela, eta euskal jakintzaren lehen astea. Horretzen ez, ekarri zirela Remigio Mendiburuk obra desente utzi zituen, Santxotenak ere bai, gero hemen Lantz burdingileak, Osaba Ilobek ere utzi zuten, margolariak, Irungo, Kondarbiku, Baztanguk, Lesakakuk, honi izan zen arte erakusketa bat ikaragarri ederra. Eta horren inguruan, izan ziren jaialdiak, etorri ziren dantzataldik, oberenako etorri zen, eta izan zen nolabaiteko euskal kulturaren inguruan, baina bai musika, bai dantza, bai kantaldiak, bai bertsoak, bai erakusketa, susperraldi bat. Berehala hasi ginen galdetzen, zerbaitin behar dugu, baina egunerokoan, ez deile izan gauza, aparra bat ez deile izan, egunerokoan,
eta orduan ja hasi zen ikastolaren idea. Hitzaldi bat izan zen nagusiki gero ikastolaren sorreraren oinarri izango zena. Kontatu ziguten nola sortzen ari ziren nonai Euskal Herrian, lehendabiziko igual etxe bizitzetan, eta aipatu ziguten Elbira Zipitrean historia eta holako gauza batzuk. Jesus Atxa, San Fermin ikastolako zuzendaria, Carlos Garaiketxea, orduan abogado famatua, eta Jose Mari Satrustegi, apaiza, eta euskaltzaindikoa, eta erran edut pisu handiko jendeak sinesgarritasuna emateko proiektuari. Aldarrikatzen zuten bat euskaldunei zor zaigun eskubidea zein zen, hau da, euskaraz ezitzeko eskubidea, eta gero baitere gure nolapait nortasuna edo finkatzeko zerretiko elebitasuna, garai hartan gaur den egunin errango ez genuna, agian, hori ja kakotxa tartean, baina ordun elebitasunaren onurak, ez da. Zenbat onura dakarren elebakarrez ikasi beharren elebidunak, edo elebidunak ginenok ze onura genitun, ez da. Eta horrekin batera baitere pedagogiaren aurrera pausoak, bazirela baitere irakaskuntza antolatzeko bertzen modu bat. Beraiek esplikatu zuten, beren umeak ikastolan hasiak ziela eta karrera ikasketa guziek egin zitezkeela euskeraz, baina hemen momentuz planteatzen zena zela 3 urtetik hastea, ez zutela inongo arriskurik dauta bertzen. Eta batek egin zuen galdera xusena, eta zenbat aurru beharko dire ikastola batekin hasteko, eta ez dakit atxak edo erantzungo zion, atxak segurazki, ez dakit. Errantzun bat bada aski, eta errantzun hori izan dadila neria. Eta hortan animatu ziren bortz, hasiera batin bortz ikasle. Gero bi gehiago azkenin hasi zen ikastola 7 ikasleekin. Gure buruari ere erran genion ikastola bat egiteko 3 gauza behar zirela, haurrak izan. Lehenbiziko gauza, haur horientzat toki bat, non hasi edo non sartu, eta horretaz arduratzeko andereño bat. Erratzen baldin badugu andereño bat, haurrak eta toki bat, jazta, hori da ikastola. Hasiera izan duzen guraso eta herriaren elkartasuna. Hori martxan, hori antzinatatea ibartzen. Eta, margotu eta dena guraso dizuten, Lana honitz egin behartzen, zertaz gurasoak, ez ziren agiz ziur, hortik ateiko zela zerbait. Komentzitu, banaka, biltzen ginen baserritan ere, norbaitek 3 urteko aurren bat baldin bazuen, helduen datorren urteko, joaten ginen. Eta, itxez itxe. Horre izan duzen ikaragarrizto arrakasta, gezurra ematen du, bideon 74an, uste dut 16 apuntatu zirela, eta gauz berri batentzat estatizula ze atera behar den, eta izan duzuela arrakasta. Momentu hartan zer arazo zegoen, auzo guzitan aurra honiz zeuden, herrigin ere bai, eskolara etortzen ziren eta irakasle guziak erdaldunat ziren. Orduan, aurrak disgustura etortzen ziren, batzuk ez zuten etorri nahi, eta girura ikusita, Lesakanta beran sortu ziren ikastolak eta Arantzan ere sortu zen. Igual baserren batetik dobertzetik urruti xamartze baldin baziren ez, bina herriko aurrak denak, tordun gara jarretan bazen aurra honiz, eta igual 20 alorratik gutxi hasi ziren, bai. Nik uste dut guk ez bagenuen egin, agian beste batzuk eginen zutela. Giroak eskatzen zuelakoz, geldirik egotea heriotza zelakoz.
gogo bat genuen, baina beldurra handia pasatzen genuen. Hortzila alietzen zenean, eta ja ateratzen zirenean denak, nik atzartzen nuen, eranaz, bueno, bertze aste bat, inzidintzieri gabe, edo ez zaigu zera eltzetzuk ez zaizkigu etorri, edo ez dira diputazioetek etorri, hau iztera, ez da, gane dut, beldurra handia pasatzen da. Claro, herrian dardara bat izan zen hori. Eta jendea unitzentzat, nola, euskaraz ikasi behar dute, ez dute deus ikasko, ez dute gaztelera galduko dute. Eta bar, gero, lehenbizik urteetan, metodologia erabat desberdina zen. Hauniz jolastu, hauniz abestu, ez dute ikasko deusen, ez dute kantatu bertzerik egiten. Osea, herrian baziren, horren kontrakoak. Pedagogia, nik errango nuke askatzailea, mailak gutxi gora biltzen ziren, klase hasi bino lehen bileratxo bat itzen zenun lurrin jarrita, alfombra bat genuen, horrek hausten zuen aurreko eredukin. Aurreko ereduak ziren, eitzez rigidoak, mailak, irmoagoak, jokoak eukitzea gelan, plastilinakin aritzea, eskuz margotzea, pintzelak erabiltzea, arpegia margotzea, antzerkia egitea, kantuk ikastea, kanpaldik egin. Orduan hori zen, erabat berritzailea, ezagit, gauzak egin ikasleak ongi pasatzeko, eraberean ikasteko, eta giro nik errango nuke lasaiago batin, ez hain irmoa. Eta gurasok ikusten zuten likan bere, haien seme-alabek ikasten ari zirela, horrek konfiantza ematen zien baitere. Emakume honitzentzat izan duzen izugarria hasierako garaiek. Hasi ziren agitza honitz emakume sekulan ez zutenak gizarten parterik hartu. Baziren gizon honitz karrerak antolatzen zituztenak edo futbola tolko gauzak, mino nere adinko emakumeak teitxin barrenin zeudenantzat izan duzen, eta zenbat aldiz erraten diten, aizu, ze ongi pasatu genuen urtiaetan. Nola oroitzen garen ze harreman onak. Gizonari iztiota inbertzea ditu. Mino emakume amniz eta iz desberdinateri, eta gero guain hilobak uste bertze eskola baten berdin da. Eran dut, ze gustora ibili ziren, suposatu zelakoz, eben itxetik eta eben familitik ateitzea eta bertze harremana batzuk izatea. Nafar gobernuk ematen zuen diro pixko bat, guratsuk ere ordaintzen zuten, eta gero egiten genituen adibidez kantaldiak ematen ziren hemen, elizan etorri zandu dire Urko, Lete, Pelota Pantxo, orduan hor biltzen zen diru eta dirua biltzen zen ongi, hortarako ibiltzen genuen. Gero udan egiten zen bestatan ostatua. Eta lehendabiziko urteetan ostatuak igual ordaintzen zuen, presupuesto erdila. Naiz eta kontrasentido bat izan, ez? Kalkola saldu hezkuntzarako, ja, bueno. Eta gero horren ondotikan lan egin genuen ere eskolan D eredua sortzen. Dena egiten zuten ikastolan euskaraz, eta gero pasatzen ziren eskolara, eta dena erdaraz. Eta aukerna zen gurasuk ez zirela gehienak ez ziren ados. Eta arrazoia zuten gehiena, bate joana hor barna neskame hitze batera, eta kriston lotsak pasatuk euskaldunak zirelko zetak itelko zongi erdaraz, eta horrela gertzen ziren pila bat guraso. Eta ez zuten eben numentzat hori nahi. Eurek nahi zuten gaztelaniaz ikastia ongi, ez izatiko eurek pasatu zuten lots horik eben numik. Hor izan zuen ikaragarrizko eragina, tokatu zen. Uste dut, hango zen Valentzia aldekua do, hori, inspektore bat. Tare bultzatu zuen, etortzen zen herritara,
Gurasoak deitu eta erraten zien ze importantzia zuen euskaraz egitea, eta are ikaragarrizko bultzada eman zuen D eredua sartzeko. Herri horietan, bai. Berantza eta gitza aberasgarria izan da, Etxelarko, Arantzako, Igantzeko ikasleak etorri zirenean, hemengo baserritarrak baziren, baina handikan denak euskaldunak etortzen ziren. Eta orduan eskolako giroa euskalduntzen zuten haunitz. Nabaritu zen fuerte, klaro. 70ean dena erdara zen eskolan, hortik antzinera ja euskara indartu zen. Eta nagusitu, bai. Nik uste dut, zegoela sentimentuak, euskerak ez zuela guk nahi hainako ez zela empoderatzen, ez da? Oain, zuek feministak erabiltzen duzen hitz hori. Pensatu genuen zerbait movimentu sozial potente bat behartzela politikoeri edo agintarieri edo onartu zezaten euskaren alde apostu inbartzutela. Txillardegi zen guretzat referentzi bat, eta Txillardegikin zita bat egitea, bio joan ginen, Kontxita bio joan ginen, Hotel Orlira, hauniz gustatu zitzaion idea, bera ere ekintzarako persona bat zelako, eta, lehendabiziko batzarra edo, nolapateko, sorrera ofiziala do, Euskal Herrian euskera zen, sorrera ofiziala do, lesakan izan zen, larunbata batean, beti gazteko aretoan. Ebikoitza, nik burutan dute ebikoitza hori, egiteko erresa, Antxon izan zela, Antxon ofizia. Gero zerren bar genuen, eta gure mandamentu horien artean, edo bezekizun horien artean zen, non nahi zaudela Euskal Herrian lehenbiziko solasa euskaraz. Hori zen, sartu eta lehenbizi euskaraz. Eta gero ikusi nola eragin ez zuten euskaraz hitz egiten, ez da, ikusten bazen ostatu batin karta guzia erdaraz, rotuladore potolokin ibiltzen ginen. Rotuladore potoloak eta espraiak ziren gure bideko lagunak. Eta, bat, hola, txistosoa eta polita agian gaur den egunin egiteko zaila, juntatu ginen, Altsasutik Ultzabaraino, arratz batin, gaztelera zeuden rotulo guziak ebikoitzakin. Hasiko ginen arratzeko 11etan eta goizko 6etan edo bukatu. Imagina, gaur den egunin hori iruditzen zaituen orain jaztakit, bino bizitu izan txugun urte batzutan egin ezina. Zeuden kontrolak eta hori, eta espraiak intea topatu ezkerozko txian, ez dizutarra nahi. Eklosio orokar bat izan zen, bai nik uste dut Euskal Herri mailan osoan ere. Bai, hizkuntza munduan, komunikabide munduan eta kultur munduan ere bai. Eta guztietan ere berdin gertatu zen. Herriko entzunleak, irratizaleak. Hor ere gogoa, bazen irrati bat ere euskaraz egiteko. Hemen jarriko bagenu, pixkoat, nitzer dakit,
disko batzu, musika eskaintzeko, edo. Oroitzen naiz, igande goizetan egiten zuen irrasaioa. Gero izan zen beste proiektu bat, hori Segapoto irratiarena, ikuste ja eskualdeari begira eta hola. Segapoton izan zen sekulako eztabaida, erdaraz izan behar zuen, edo euskeraz bakarra. Claro, garai hartan erdarazen nagusi, eta jende haunitzek etzekien euskeraz debatea egondu zen. Eta pixkat hortan murgilduta, nik uste dut ez dela ez bat eta ez bertzia. Eta gelditu zen bertan bera baino bai, oroitzen naiz. Eta gero ja xorrosin hasi zen. Eskualdeko Laguna andana bildu zen joan den Ortziral ilunabarrean Xorroxinko Lesakako estudiora. Tartean gogoratuz, xoko hori duela 25 urte Gibelara eginez, Koxkonta irratiaren gune izan zela. Aldizkaria atatzen zen, aldizkaria, orduan deitzen ziren fanzine. Osea, ziren, horitzen naiz, nola zen fotokopiadora lehenu, vietnamitoetako batekin egina dena eskuz, desastre bat. Eta orduan egiten dituen, bai, idazten ziren poesiak, eta egiten ziren elkarrizketak, eta gai sozialei buruzko zera. Eta lehenengo editoriala, gogoan dut, idatzita zagoela erdaraz, eta bukatzen zen erranez, saiatu behar gara, eta gure helburua da poliki-poliki aldizkari osoa euskaraz jartzia. Osea, atea kontu ze arrondi fentia. Udaletxean atera genuen berako oiua. Intentzioa zen aldizkari bat berako kontuak eta ateratzeko, erdaraz eta euskaraz. Elebidun zen. Orduan, bazen konstientzia euskaran alde, eta egiten ziren, lehenengoan ere jabaziren bizpairu artikulu euskaraz, eta gero garai hortan erasi zen Txipitxapa. Txipitxapa 81 sortua zen, 81-etik 89-raino dinamika bat, aparteko dinamika bat segituzun, dinamika lasai bat, 3 hilabetetik behin argitaratzera aldizkariak, eta lagun kuadrilla baten baitan gorpuztua, bai. Denborarekin baldintzak norberarenak ere aldatu egiten ziren, eta talde aldatzen zen, eta hortatik etorri zen bizi krisi batera, ezta. Honek eman du honaino, eta hortik aurrera proiektuarekin segitzeko edo beste urrats kualitatibo bat ematen zen, norbait horretara dedikatzea profesionalki edo egitasmo antxe bertan gelituko zen. Eta hor izan zen apustu egitearena, gaur ezagutzen dugun Txipitxaparen lehenengo oinarriak jartzera, ezta. Nik uste urte horietan izan zen, 80 horrela, baitere, bazen hori modua euskal telebista paratzekoa, bino, etzen laguntzarikan, etzen dirurikan, eta etzuten inorkei euserratien, eta hori ere, ostatu kantolatu bestatan eta diru ateitzeko, eta franka askutikan herrirekarri eta dena intzen, voluntario egin zuten, diru ateri eta gaztuk pagatzeko, hori ere horrela intzen, bai. Ikusten nuen, euskeraz ikasten baldin zuten umeak denak derrigorrez euskal militantiak izango zela. Pentsa ze ilusoa eginen, Gero hartzen zera, guraso batzuk ere ez ziela hain finak, ikastolako batean ere erdaraz somatzen zela, eta, umeak ere euskeraz jartzeko, bere zaltasuna baziela, hau da, giroak haunitzerra nahi zuela. Giro euskalduna zen herrien, baina gero administrazioekin eta denakin erdaraz egiten zen. Lesakan gu bizi ginen Barrio Jaenen, ginen Los Mantxurrianos, orduan beti baduz hori nahi duzula sartu lesakarra bezala, ez? Eta orduan baita ere ikusi genuen euskarari zela galtzen, eta horregatikan, pentsatu genuen ikastea. Etorri ziren irakasleak ere, Patxi San Juan bat,
errosa bat, agiz persona idekiak, eta eurek konturatu ziren segidun, hemen honela ezin dugu jarraitu, hemen zerbait ere egin behar dugu, eta eurek euskaraz ikasten hasi ziren. Medikuk eta erizainak ere erdalduna ziren, eta eurek ere konturatu ziren, konsultan bertan, intimidadia ere beharrezkoa dela eta hizkuntza beharrezkoa zutela. Bueno, hemen behar da, euskarazko klasez. Eta hasi ginen, eta izan duzuten ikana garriztu arratazta. Jarri genituen paperak eta jendea, eta 70 lagun, borobilak. Hoiet egiten ziren, ogain altzateko ikastola den tokia, orduan izaten zen maristas izan dakoa. Txalarko hasi zen, eta pello zagon, eta pello zagon euskera, ja orduko lan zentzun, nire aizpa eta bilek ziren pixkat alfabetatzen. Berak emaitzitu klasiak. Erran nahi du zagona pres laguntzeko denak. Igantzin gazte garaian ere izautu genuen girua nahiko erdalduna zen. Nire emaztearekin arrontin erdalduna genuen harreman hori. Gostazitzaigun pila bat, baina hasi ginen elkarrekin euskaraz egiten. Eta Irunen apuntatu ginen aekan, eta urte bat pasatu genuen astin bi egunez joaten. Nor, eta hasi ginenean gauza horiek aditzen, guretzako ziren gauza, arronta-arrotzak. Bino gero, hitz egiten genuen eta konturatzen zinen, segidun hasten zenion logika, bazenekin erabiltzen, eta sumatzen nuen, euskara egin ala eta ikasi eta pixko bat, eta irakurri eta pixko bat, joaten nintzela, gero eta errexeago hitz egiten, eta gero eta normaltasun handiagoz. Azten zara, igual, egoera pixko bat hain normala ez dena euskaz aritzea, gero izatea normalena, anormala izatea gaztelaniaz aritzea. Bakarra zegoen tipo batek egindako liburuxka bat, horaz, deitzen zioten alfabetatze, zen liburu txiki bat, ez zegoen beste gauza ondirik. Irakasle zirenak ezin zuten, segitu eta utzi zuten. Eta orduan alfabetatu ginen, 3 lagunek proposatu ziguten klasik ematea. Eta hasi ginen, pixko bat nahiko atrebituta. Orduan gogoratzen dut, kostatzen zitzaidan, etorrik klasea prestatu eta klasea eman, ni haiz gazte, eta gaina taldea manituen erdia kuadrilako. Eta bertzerdia batzuk ziren maestrak, horitzen ez beratikan etortzen ziren batzuk. Aranibar aizpak bazekiten, gainera irakasleak ziren, baina nik adibidez ez nekien, nik erdaraz ikasia nuen, eta sukaldeko euskara nuen bakarra ez. Eta orduan, norbaitek zerbaitek galdetzen bazidan, eta ez nekien, ondoko egunian patxiri galdetu, ondoko gela baitzen, eta bilamunian respuesta eman, ez. Apuntu nintzen, eta hor, ematen zigun Arantzako Lourdes Irigoyenek, euskaraz, aiz ongi gainera, aiz du gustura berakin. Eta gero forma hartu zuen, sortu zen AEK, horre egon ginen, AEKako sorrera hartan ere, bilera eternoak, badakizu herri honetan, edozein gauz, herri honetan ez lesakan, Euskal Herrian edozein gauz martzen jartzeko teorizatu behar da, eta gaina garai hartan teorizatzen zen dena. Bortzarrietan batez ere, bildu ginen, jende mordoxka bat, ez? Oso ohitura gutxi zegoen, ni hortan hasi nintzenean, herriak, bortziriak elkarrekin lanean aritzeko. Lesakan hasi ginen Alondigan, oso toki kutrea, baina bizitasuna ematen geniona. Eta gero beran hasi ginen hasiera batetan profesional zarra orain kulturetxea den horretan. Horitzen naiz oraindik nola ziren gela batzuk zuloekin eta guzti. Gero Arantzan erretoneak, Martinek utzi zigun tokia hortarako, eta gero eskolan ere bai. Eta Txalarren berdin, erretonean, Pello Apazetxearen bidez, eta gero uste dut beste lokal bat udalaren zenean ere ematen genituela. Igantzin berriz, eskoletan ez.
kanpaina forte bat egin genuen, eta batez ere lehenengo urtean ja 90 bat uste dut apuntatu zirela. Irakasteko metodologi komunikatiboa deitzen genuen guk jarri genuen martxan, oinarrituak gehiago erabileran herrigintzan eta nolabait hizkuntza askean ikasten. Hortikan egin genuen kuadrilla bezala egiten ziren irtera unitz, asteburutan, eta orduan jatetzen ginen kuadrilla bezala toki guztitara, Nafarra Oinez, kilometrotara, Baigorrira, bazegoela ez dakin non kontzertuarat ere, orduan bat ziren kontzertua unitz, eta joaten ginen toki guztitara elkarrekin. Orduan izan zen oso potentia, ez dakit oso... Eta horregatik ikasi genuen hainbertze, batez ere irteeran gatik. Asteburu irteera horiek ziren denbora guztia euskaraz, denbora guztia, eta hori ikasi genuen pila bat. Egia erran, garai agitza beratsak izan ziren guretzako. Euskararen inguruan ekosistema bat zegoen, ez? Euskara ikasteko nahi bat zegoen, nahi potente bat, eta orduan jende horrekin, egun eskalazea, baina gero gabaz poteoa egiten genuen, eta gero beraiek onbidatzen gituzten, eta bizi estilo bat eratu genuen horren inguruan, ez? Egia erran, ongi pasatzen genuen, ez ginen aburritzen, eta hori igandea adietzeko esperuen, ez? Orain hemen nago euskaraz hitz egiten, bertzenaz, nola? Eta gainera ikasi genuen gustura. Ez orain bezala behar dutela eta daude amorratuak ikasi behar dutela, ez gu nahi genuen eta ikasi genuen gustura, genekin zehari ginen eta gu ez genuen nahi lanerako, gu nahi genuen bizitzako. Persona batzuk enpoderatu edo egin zituen euskararekin ere, eta uste dut hori oso garrantzitsua izan zela momentu horretan. Hartu hartzela erabaki bat, ez? Tabako usteko bezala, bai, euskaraz aritzeko momentu hartan bai, eta behin erabaki hori hartuta dena haunitzez errexeago joaten zen, eta euskaratu ziren harreman haunitz horrela, Euskara zer zen guretzat, ez? Eta euskara eta muga, ez? Mugan bizi garelako orduan, mugaren gainetik zerk elkartzen gaitu euskara. Oinarri hori hartuta, bat eta bestea zergatik dago urrunago Sara Donosti baino, jendearentzat. Horri aurre egin nahian, sortu genuen elkarte bat, Sarako jentea, Zugarramurdikoa eta gure artekoa, eta hasi ginen planteatzen festa erraldoi bat euskararen inguruan. 88tik aurrera, 4 urtez. Beti izan da, urtean zehar euskara klaseak ematen genitula, bai Saran, bai Zugarramurdin eta bai Beran, eta horren inguruan mugitzen genuela. Eta aldi berean, gero beste elkarte batzukin ere nahastuta egiten genuen, ekitaldi bat Saran, beste bat Etxalarren, beste bat Beran, beste bat Lesak, nahastu genituen, baina denen helburua zen mezu bat, aktivismo bat, eta euskararen aldeko aldarri bat egitea, euskara nolabait jarriz harremanen iturri eta mugen kontra. Mugitu edo eriotza, hemen bertzerik ez da ba, debeku xuri beltzetik, koloretako maskara, bilerak ikasgelara, mugak puskatuz bestara, urteak joan ta oraindik, iraupenaren kezkada, isuria galdu gabe, solastuko da euskara,
nor galdetu izan arte, bagara edo ezkara. Orain txendala urte betegu. Behar behar zen zer kantu kantatu behar zituzten letra euskeraz eta letra itzulia erderera. Eta eskatu zuten, baina gero bertze bi bertsolarik kantatu behar dute, hoien letrak ere bihali behar dituzue. Eta, esplikatu behar zitzen, eta hori behin eta berriro, letra bihali behar dut, ez dela gai librea dela, ez da gizte, baina orduan gaiak bihali behar dituzue. Dena zen zensura, ez da, zensuratzeko. Garai hartan, erraten du, bertsola izan nahiko antzuza gola, ez, eta orduan gainera herriko bertsolaririk ez izatekin, nik uste zela, ezakit, nahiko tramiteko saio bat bezala hartzen zela, ez, eta esan nahi nuke etortzen zian, horitzez di udaletxeko ganbarra miltzekin jala igual 100 persona, ez. Eta hor kontxitek eta Antion Argiziak eta laguntzen zioten mugikare pixkoa, eta nik uste dut, hasiera bezala, abia puntu bezala, importantea izan duzela, ez. Berso zaletasuna sortzeko bino gehiago, garai hartan bertsolaritza bizi zela errateko modu bat zen, ez. Berso eskola ere izan duzen, orduan. Horretzen gu joan ginen gutxi, bino. Berara, joaten ginen gure txokoara, eta hor, baziren, bi bersolari anaiak, berez ziren Gipuzkoarrak, baina Nafarroan bizi ziren, eta Nafarroko berso txapelketan hartzen zuten parte. Irabazi ere bai, nire ustez baten bat. Eta horiekin ere joaten ginen, nola oso txarregaren, gu bakarrik ostatutako. Baina bat zen, horrek ere zen Euskaren alde. Berpiste txiki bat izan duzen, ez? Batez ere abie puntu bezala, ez? Gero Nafarro oso zabaldu zelako. Giro Euskaldun aldetik importantea zen, bai. Eta orain begira, zein darra duen, ezin zu konparatu. Orontzien laukato, eta gaur egun, begira, bersolari bai Nafarroan, bai Euskaldun, Haunitzez hobeki. Nahi genuen udalak eta bar pixka bat implikatu eta pixka bat nolabait historia horretara maitemindu arazi edo nolabait ez. Eta kosta zitzaigun asko, bazaudelako retizentzia handiak. Ez zuten nahi, ez. Euskara bai behar da, baina gero lan egin, eta gero antolatu, eta gero ez dakize, eta gero dirua bilatu, eta, igual erraten zuten bai ez, baina gero, eta izan ditugu, eta etorri ziren Nafarro gobernukoak, Petrizan eta horiek, eta ezatu ditu bilerak, ja ez nahi zoritzen aitzungi, baina, bai, zalapata. Hor sortu zen mugimendu bat azpitik gotikoa, hasiera baten azpitik gotikoa garbi-garbia izan zen, eta gero goiti beti ere, informazioa zein erabaki hartzen ziren, aholkularitza batzordetik, eta beti etorriko zena. Baina, gatazkoietan beti ateratzen ginen antzinera, venga. Lortu zen, mankomunitate hori izan zen lehena eta bakarra behitik gora sortutako. Ez da besterik, bestela izango zelako guztiz euskararen mankomunitate bat, ez dakit zaborra balir bezala, ez dakit zer bat, eta guk nahi genuen erregintzarekin lotutako euskara mankomunitate bat. Horren ondorioz erabaki genuen aukera zegoela matxinbiltzen egiteko, bestela ez genuen egingo. Batera zijoan hori dena, strukturatze zonaldekoa zijoan. Idea bat sortu zen, zer bat, lokal propio bat izateko, ez? Bilakatase ginen etxeak eta hola, eta gaur gauden leku honetan matxinbiltzenea ikusi genuen egokia zela, ez? Auzolan zein zen lan asko, ilusio handia jarri genuen. Bankuak ez dakit zenbat eman ziguten, hor azkenean genuen ikaren sostengua,
Zetik Gasteiz da Iruña gehien bat. Eta gero baita ere dirua jarri genuen, izan zen aportazio popularrak ere izan ziren, eta oso lanean lan pila bat egin genuen. Espektatibak ziren gutxienez izatea referentzi bat euskara, helduen irakaskuntzak, euskarak eta aisialdirako lotu zen genuen baita ere, batez ere jatetxa eta taberna antolatu genolako bi arrazoirengatik, batetik aisialdia, baina bestetik diru iturrire izan zitakelakoan. Egia erran izan zen proiektu arraldoia eta indar ustu ere egin gintuen honek, ez? Hasieran izan zen ilusio handiorekin sortu, martxan jarri, eta horrek ekarri zituen barnetegia eta euskaltegia, toki bat, fisikoa, erreala edukitzea. Bazen, herrin jarra eta herrin jarra dagoenean, gainditzen dire oztopo guztiak bai. Gogoak eramaten gaitu pauso batzuk ematera, eta pausoak eskatzen ditu bertze pauso batzuk, eta horrela joaten da bizkat katea edo bidea egiten, ez da. Txikitatik euskalduna izan da, heldutan esan zidatela euskara ez zuela deustako balio, eta hor rebelda biltu nintzen, rebeldia puntu bat, beraz. Eta bestetik nortasuna, da, nik euskara, ni ez naiz euskararik gabe ezer. Ni naizena naiz, euskalduna naizelakoz, horrek eman ditzena, erroa, eta hortaz harro nago. Euskalduna naiz eta harro nago. Euskarak gu behar gaitu eta guk euskara behar dugu. Orduan, bikote edo binomio horretan ezinbestekoa garela gu hizkuntzarekiko eta hizkuntza gurekiko. Horrek ematen badigu nortasuna, erroak eta zena, euskaraz ariko gara. Hortan itxarreko entzun naiz. Gu gaztetan gai izan baginen pauso batzuk emateko, zuek gazteak zeratenak, gai zerate, bertze amertze egiteko bederen. Herrigintza ez da batzuk egiten ahal dutena eta betirako baizik da bizi den zu bat, ez da? Eta zuari egur eman bartzaio, etengabe eman bartzaio.